Gabon deizuela ikasle agurgarriok. Gaurko honetan zehar estiloa eta estilo zuzena desberdintzen ikasiko dugu. Izan ere, estilo zuzena oso elementu garrantzitsua da narrazioetan. Estilo zuzenak ematen dio intentsitatea, abiadura eta misterioa ere kontatzen ari den historiari. Eta hori zergatik? Erakusten dutelako. Pertsonaia bere gordintasunean, bere errealitate trinkoan erakusten dutelako. Pertsonaiak nola hitz egiten duen, iradokitzen du beste gauza asko. Eta pertsonaiak ze arnasteko era duen, ze ibilerak dituen, hori guztiek erakusten dute bere osotasunean zenbat kolore eta ñabardura egon daitezkeen bere pertsonaiaren barruan. Zeharkako estiloan ordea, deskribatzen da gehiago nolakoa den pertsonaia. Baina orain ikusiko dugun adibideekin errazago da ikusten. Joder. Txirita, tozonea. Baina zer da puta duna hau? ¿No le gusta? Nola ez zaila gustatuko txerria zaladun mermeladotan. Tan zer da, tan borra jotzeko, eta hori, ekarri tresnak, eta ekarri migarren platerra, eta ekarri ogia. Ongi azken hitza. Zeinek eragin digu parra, negarra edo lotxa interpretazioagatik? Zeinek estilo zuzenak ala zeharkako estiloak? Zein geratu zaigu biziago oroimenean? Nik uste dut argi dagoela. Estilo zuzena. Eta estilo zuzena nola erabiltzen den, nola idazten den ikusiko dugu hurrengo tutorialean.